txorienetarrok, ongi etorri beste behin txorienera. Gaur asteazkena dugu eta bakitzu asteazkenetan dauzkagula betiko errezetak, hau da, errezeta tradizionalak, platerako lan, bizitza danean janditxugunak etxian, eta gaur egaluzia tartean dauela, ereinotzakin, piperbeltz, dexentekin, eta hor, barazkixekin, imaginatzen duzue zein godu. Egaluzia tomateakin. Ez, Igor, hori da gero entzaladatxo bat eiteko. Yes. Gure txian klasiko handi bat esan, egaluzia tomateakin. Beti jan izan du, lehorra. Hau izango da, eskabetxea, oza, egaluze eskabetxea. Hau da, ospinakin, horregatxik hementxe ospina dexenta daukau, gero lixua, urabe, da bueno, eingo. Eta nik uste dut, zuk gainera aprobetxa biozula. Bai, hori oinarri hartuta, azkenean, zein ezai gustaten olako ogitarteko bat. Eta ingo duguna, egaluze eskabetxatu ogitarteko antxoa batzuekin, piperrak honek ibarrako piper batzuekin, eta nire esan, jaskotan aldetzen, ze bokata gogokoena, nire haubeko lan antxoa batzuekin, eta egaluze hon bat, berdiz eskabetxean ero oliotan, holan pixka tantak erortzen diola mendiuko kondoti bera, iruditzen zaik gauzat zoragarria. Denbora goko maionesa egituko dio, ez ikusiko du, baina zerbait erraza. Oso ondo, eskerrak mantala daukau, ze olixua holan ibiltzen badugu gorputzen zuen, ez dakizela bukatuko dugun. Errezetia, holaxe. Tipula mihilua da zenaria juliena finean ebaki, berakatza zuritxu eta erregozi. Gero, oliba-oligo geixaukin egaluzia 5 minuton frijitu eta kasolara gehitxu inja egon arte. Kasolan, egaluzia, ereinotza, piperbeltza, ospina, oliba-oligoa, ura eta gure barazkiak audiko ditugu eta ordu erdiz zu motelean kozinauko dana. Osten utzi eta ontzi batera pasa, 4 egunez ontzen egon dain. Gero, tomate entxaladakin zerbitzatuko. Listo. Hasi gaitxe zen egisa da, errezeta xinplia da, eta hemen txorienen egin izan dugula, galeperrakin, egin jo untxiakin, berdelarenak, barazkienak behain alditugu. Editxugu batzuk. Nahi juzuna. Egia da, behar batetik sortutako errezeta bat, eskabetxea garai batean, konserva moduan zan gehien bat, ez? Oskailurik eta zegoenean, eta jentean nahi bazuen, aragiak eta arraiak egun askotan izatea, ez zegoen besterik, horrelako zerbait, ez? Ero oliotan, ero gatzetan, hemen kasu hontan bezala, azido batzuk erabilita, ospina normalean, hor eskabetxeak asmatu ziren. Gero, gaur egun, beharrik badaukago eskabetxeak egiteko? Ez, baina gustatu ditez zaizkigu. Hori da, dira zerbait, hiltzatuta geratu dela, eta gure, betiko dendeetan eta apaletan, egaluzia oliotan bai, baina eskabetxean ere beti dauzkago ero muskuiluak, ero sardinak, danetik izaten dugu, ez? Orduan, da zerbait jaten duguna gaur egun, gustuagatik, gustatzen zaigulako. Gustuagatik eta bebai zigor oitxura kontuagatik. Egisa da, adibidez, nire txian nik egaluzia kontserban etorten dana, eskabetxean ez da inoiz auki oitxurarik. Orduan, lehenengo ezproba nagoenean, nik beti olixuaz edo naturalian gero ni holan zaintzen hasi nintzenean da. Baina gero, eskabetxean probuna lehenengo aldiz, izan da, zerako zapore holan bitxia, fuertiagoa da, baina gero jopia guztu jaten da. Da horrezkero, noixian behin erosten dut. Niri egia esan, galeperra eta untxia pila gustatzen zaizkit eskabetxean, eta muskuiluak ere eskabetxean zoragarria dira. Eta hartzen baituzue, lehengoz tiradean ingenuen patata tortillako txipoiek. Eta horako muskuilu batzuk, eskabetxean gainetik botako, hori kuadrian iten dugu inoz hartu, eta ireki paketia eta pikote horako txokuan ze gauza erreza hartzen duzu horako pakete bat irekitzen zuen muskuilu batzuk gainean bota. Tabasko tanta batzuk eta pikote horako da zerbait ikusgarria. Eta da, eskura dauzkagun zerbait edo zerkin iten dugula, lata batean hor gordeta daukagula eta zoragarria atatzen den zerbait eta kombinazio oso ona. Eta kontrastia da, frigitxuakin, da, eskabetxeak agian ez dituzte ezagutuko hor badago hiri bat, Jakutsk deitzen dela. Jakutsk, Rusian. Siberian, dago. Eta hau dago, azkenean, zirkulo polarretik 450 kilometrotara. Urbil. Udan 20 gradura arte dauzkate. 20 gradu aguantatzen dituzte. Egunen bat aukiko da 20 gradukin. Egunen bat aukiko da. Egunen batzuk, izateik, udaneko goxoa omen da. Vale.
Baina hemendik aurrera garai honetatik aurrera 50 gradu 0 azpitik izatera iristen dira. Eta bueno, egia da, 300.000 biztanle bizi dira, orduan zerbait izango du, mehatxeak daude, horre gero da ikatza, diamanteak eta badauzkate, baina hor, erreportai bat eman zuten telebistan, eta zan bertako, egunerokotasuna nolakoa zan. Agertzen da bertako merkatu bat, eta bertako merkatuan daude, maietan eta arrai pila bat, baina arrai pila bat, holan sartuta otzaretan zutik, Izoztuta, baina harria bezala. Gero ikusten ziren, tomate batzuk ikusten ziren, tomate kanpoan da zer da. Hau zer da, gerra bat eiteko, norbait etortzen bada, hemen tomateka hasten dira, harrikoskorrak bezalakoak, eta arraia ikusgarria da, dana kanpoan daukate, eta dena dago izoztua. Haragia ere, dena izoztua. Eta hor, gizakia bakizu, oso praktikoa dela, behi haragia baino, zaldi haragia jaten dute gehien bat. Bai, energia gehiago ematen dago. Baitu. Osa, praktikotasunera Praktikotasun aldera junda, zaldi haragia erabiltzen dute, eta oso ikusgarria da, ikustean postuetan da nola dauden, arraiakan pila bat, eta daude, danak, ez dakit, granelean arraia erostera juten ganean moduan danakan harria bezala gogorra, kanpoan dauzkate, hori naturalki lortzen da. Eta utzi aldituzte, han kanpoan postuan, urrengo egunean berdigen egongo direla, astu bazaizkian, egongo dira agian gogorragoa. Gogorragoa ez dut ustez, hor? Nik hor jarraitzen dut, YouTubeko kate bat edo, eta da, jakutzen nire bizitza. Eta da, ingelesez itzen dago, eta gero, zuzentzen dago gaztelerara bebai, eta ikusgarrixa zelan dan harako bizitza, eta agertzen da, nire egun bat, 30 gradu zerotik aspira. Eta hori agertzen da, zelan jantzten dien, zenbat geruza, gero etxian bebai dauzkie ate desberdinak. Portaleko atia dauzka, 3 ate, espazio antzia bezala. Espazio antzietan izaten da hemen, irudi hori daukatu, espaziotik etortzen dira bizi egitetik, eta hor presurizazioa, gero, antzekoa, baina hotzarekin. Geruzan agertzen da hor, emakume bat egiten diot elkarrizketa bat, eta telefonoa hemen bateriak nola, zenbat irauten dute, nire pila bat. Eta nola egiten duzu? Azten da, kentzen, irekitzen, ra. Uste duz, 4 txaketa irekitzen dituela, eta azpian dauka honek, gaur egun zintzilik eramaten du, jenteak eramaten duen horako telefono eramateko katxarroa, hori funda baten barruan, neoprenosko funda baten barruan. Orduan, esatezu, 7 geruzak gehi hor barruan dago. Niri bateriak irauten dit pila, noski. Hor daukazu, txita bat izango bazan, arrautza bat izango bazan, txitak atarako ziren, hortik. Osa, bero da, goxo. Goxo. Ebentxe, dauka hau, milua dana, berez, batek esango da, zelako tipula arrarua. Eta usaintxua, oso zaporetxua milua. Haulan, anixatua dauka zaporia. Txorienen askotan erabili dugu, hemengo hau egartzen behitu txikituta, etartzen zegu gora, hor izokinak ketuta, eta hor Norvegian, eta han botatzen dioten belar berde txiki hori gainean daukana, hori milua izaten da normala. Aneta eta olakuak bebai. Asko gustatzen den baita, eta bi eta erabili aldituzu, eta arraiekin ondo geratzen den zerbait, nik hemen ez daite nuen, merua saltza, milu saltza batean ere prestatu genuen behin. Gaur egun, egia da, frutalendan batzutan aurkitzen da, eta supermerkatuetan ere batzutan aurkitu aldan zerbait bada milu. Eta da, barazki bat, basatia dan, edo basuan eta aurkitzen dan, eta horregatxik, bakitzu nundan oso erabilia, sukaldaritza hijituan. Eta, holako sukaldaritza, bidailaria edo nomada, eta hordako, ez dakit txorien egin gauen, oia gitana deitzen da holako errezeta bat? Ez dakit, ez? Zukat horritzapen enik hor. Bilatuko, da espadu egin, ekarriko, ze oso ona da, eta milua darama. Bai. Oso goxua. Miluan ezingo zuten aurkitu. Ze egia esan, jakutzen. Kalian, jakutzen ez da bezer. Gehiago esan guztiot, kotxeakan gauean zehar, piztu inbehar esaten dituzte, ez dakiz zen batero, eta piztuta utzi. Eta aukiolako beroki batzuk. Zera izorra ditzen, motorroiek aukera, ordan pentsa, izango dute. Horregatik dago, arazoa handia dago, kutsadurarekin. Ze kotxeak ordu pila bat izaten dituzte, nahi eta piztuta kalean lo egiten duten kotxeak, Osea, piztuta hartuta gauean pizten dituzte,
eta gero, bestela motorra, goizean agian ez lukete arrankatu. Horo merezi izango dau garaje bat alokatzia. Bai, baina, gero ez daukana, gero ekonomikoki esatu ez daukana aukera, baina, gero, zema gasoil gastatuko, o gasolina gastatuko du, gauean ez da zenbat ordutan hori piztuta izaten. Gero, hori bai, euria eta gutxi egiten du, udan egiten du zerbait, neguan oski, ez du euririk egiten, baina elurra ere gutxi egiten du, ez dago, ezetasun oso gutxi dago, eta esan dagoa, hiri aberatza da, ze azkenean hor urre mehatxeak, gero honek badaude diamantenak baita, eta ikatza, orduan, ia hiri guztia hortaz bizi da, eta antza bizi, hirireko bizia dela, bera antzerkia, musika, jaialdiak eta antolatzen dituzte, dana noski itxian, suposatzen dut, eta Patrik esan da hor YouTubeko bideo horretan eta gertzena baita, nola askotan jan behar duten, azkenen zure gorputza kaloriak erretzen da bilelako beti beroa mantentzeko. Azkenean beste bizi ohitura batzuk, Bai, guztiz kontrakoak Saharan biziko bazina moduan. Azkenean, bakoitza moldatzen da dagoenera, eta Saharan egin behar duzuna, han eskaera nutrizionalak gutxiago izango dira, eta ura bilatzen eta gehiago zaituko za, baina... Hementxe jarraitzen dugu, Juliana eran mosten gure eskabetxian dako barazkian oinarrixa, ontxe ingot azenariok, daniko zanariak mostuko ditutolan xaflatan. Baina bestela, dana Juliana eran, eta hori, ondo erregositxa. Gero, honeko lixotan dauzen bitxartian ontxe, ondo, baina gero ospinata sartuko zau, da ikusi oso. Oso, Betu, hotza ipatu dugula eta hori, hotza oso konservagarri hona da, hotzi esaten badizut? Hotzi? Hotzi. Ez jatetorten eze begurura? Hotzi izan zen, Alpeetan aurkitu zuten, hau, Artzai ero gerlaria, hau izan zen, 1981an, 3.600 metrotara, bi mendigo izale aleman handik zeuden, eta bapatean zerbait ikusi zuten multu bat, eta zehosta. Eta ikusi zuten pertsona bazala, aldamenean olako egurrezko tresna batzu zeuzkan da. Nondik eta zeioan dituzuten, pentsatzen izango zela, mendigo izaleen bat, erorizala. Larrialdietarata, ez? Bai, lehenago erorizala, eta aniltzala, eta, han isostuta zegoen, ez? Eta hartu eta lehenengo ikerteketen arabera behiratu zuten, etzekiten hori juntziren, eta ze mendigo izale izan altzan, ez zuten jakin. Orduan, hor, Reinhold Messnerrei ditu zioten, mendigo izale handiari, eta juntzan ara, eta ikusi zuen arena zala, larrua bezain kurtituta eta hori, eta tresna haiek, eta zan parkatu. Hau, ez da mendigo izale bat. Gaur egungoa bintzat, ez. Orduan, hor, egoten dianak hauek ikerlariak lurrazpia eta bilatzen hiltzen antzinakoa, eta joan ziren, karbono amalauan froga intzuten, da, bakarrik, 5.000 urte atzera inzuten. 5.000? 5.000. Kristo horreko 3.000 eta laurengarren urtean hilko sala uste zuten, intzuten kalkulua. Hotzak ondo kontserbatzen da borduan, Kontserbatu zuten, osori zegoen modu, esan dezagun, perfecto, pixkalde hortuta, azala ximelduta, tolan simurtuta. Gualdiz nahi esan handik ibilikota. Ez dut uste, benandu xokoa da uste dugu. Hor da, hola, esaten dute, omen dute oraindik izostuta dukatela, baina, ez dakigu, historiak izaten. Hotzina bai gertatu zen, eta etzekiten, basaten zuten bertako hartzai bat, gainera, aurkitu zioten, jantzuela, lehenago ondo jantzuela, arkumea mendikoa jantzuela, gari aurkitu zioten bere poltsikoetan, eta ez da, nola hilko zen? Gero ikerketa sakon batekin, ikusi zuten, lau saietze puskatuta zeuzkala, golpe bat buruan eta hematoma bat, eta omoplatoen artean bizkarrean kezi baten zauria. Hau da, bizkarretik eraso egin zioten, eta, ez dakite, zauri horren ondorioz erorita hilo mentzan, gero golpea buruan dartuta, baina, ez zuela izan bukaera, esan dezagun, lasaia. Etxaiak ez zituzten hau? Ez dakite, hor baia egongo dira, horre hasiko dira ikertzaleak eta hor, eta kontua da, gaur egun dakiten bakarra da, hilin zutela, hor, froga paleobotanikoetan da, ikusi zuten, gutxi horrea zertaz elikatu zen, eta zein gurutan kokatu zuten, eta tresnak, berak eraman zituen arku eta aizkoraren antzekoak, aurkitu zituzten, benostako baiara inguruko astarnategietan, ez? Orduan, hor inguru horretako hartzei bat izango zala,
Eta, bueno, ez da bere garaian famatu izan zen, baina egizan, albistegietan da nahiko entzune izan zen, eta, bueno, gaur egun famatu dala hotzi, eta izena jarri zetan, inguruko mendikaten omenez, eta, bueno, gauza asko kontatu zituela, izotzeetako aragi polo zolarri horrek. Euskeraz izaten bazan, hotzik zentzua saukan. Bai, hotzikilda aurkitu genuen, eta... Esan mendi baten izena. Bai. Ez, mendikatiak inguren, bueno, politia. Baina, hortzi gu badaukau, nik ikastolan, hortzi ni baino... 2 urte gaztea baz. Hortzi izena? Hortzi izena. Urtzi, baina hortzi ez da... Hortzi ez da zentzen? Nik hortzi zauten dodaz, 2 hortzi. Eta bat ikastolan egon zan, da bestea, handuran galdekoa da, Egia esan, ez dioten arpegia jaten, baina 2 ezautzen ditu. Oso ondo. Hementxe, barazkixak, hor, uste ditugu erregosten, eta bitartian inbio hona da, egaluzia prestatu. Plantxan egin gau, edo frigitu eta bebai aldozu egin, beraz, gatza botakotzat hemendik, piper beltza, eta... Hori plantxan egin gau. Oso, no? Gero, kasolara gehitxu, eta jarraitxuko. Biteli, zukoin lagun batek familia izan badu, semea laban batero, mutila eroneska bat, bueno, ze oparitzen duzu normalean? Guk, betxu, arraseteko kuadrian beti bardina. Orduan, nik, noizpe jaukitzen badut, badakit. Zein? Olako trona bat, eserreku bat jateko. Abito. Eta da... evolutiba edo deitzen dana, hau da, balixo jatzuna, 6 hilabetetatik, 4 urtetara. Eta hori, oparitzen gake, danoi. Eta gero, getxoko kuadrilan, bakotzak eskatzen dauena. Hau da, gu esatutzugu, behitxu, opari hau egin bezugu, zer behar dozu. Eta bakotzak hori eskatzen dau, erropa, edo... Eta neska bada, arropa, ze kolorekoa eta mutia bada... Hase, sabiz, la roxa eta urdinan kontuakin? Jo, harrapatu. Esku, berdea, beixa. Bai, ez, gaur egun ez da, baina hori egia da, daudela batzuk, eta nik hori ezagutu dut. Bai. Guk ekiri olako zapatilla, 2 urte zeuzkanean, zapatilla larrosa batzu zeuzkanean, eta gure kuadriako garai hortan 36 urteko emakume batek, ama batek esan zigun, nola erosi dizkio zuen larrosak? Eta segatik ez? Benetan? Bai, holan, eta esaten zu, baina gaur egun. Bueno, bada gauza bat, eta nik badaukat bikote bat, nungo zin, zornotzakoak ero, hauei izan zieten mutila izan behar zuela, ez, neska izan behar zuela, eta bere gela jarri zuten, eta honek armairuak eta irikitzeko guztiak, eta dana la rosa, eta ez da gizez, bere izan duten, neska, la rosa. Bueno, antza... Ez da neska, mutila jaio zan, argazki eta beti hankak iztututa eraukiko zituen, kriston trauma, hauek, eta hoi nola sartuko dutena la rosa. Mesedez, garai batean gainera alderantzi zen. La rosa gizonentzako izaten zen, eta urdina neskentzako zefina zan, eta horrek denboraz aldatu die, eta herrialdetik herrialdera aldatu iten zen. Batzutan izaten zen, la rosa mutilentzat, neskentzat urdina, eta hori aldatu iten zen alderantziz, beste batzuetan urdina neskentzat, eta la rosa, alderantziz. Kondoa alderantziz izaten zala, eta, gaur egun nik uste hori gaindituta daukagula, ez? Nik pentsatzen nahen baiet. Ez guk egisa da, ez dugula hortan desberdintzen, eta normalian egisa da, erropa ez dugula erosten. Bai. Ze, erropa bada gauza gainera ume batio paretzeko oso pertsonala. Eta gero aldatzen bukatu aldutela askotan, mesedez ez bota erosketako tiketa. Hori da, beraz, ez, normalian holako gauza, baina la roxa eta urdinan kontu hori gaur egun pentsetan jat, eske debatia eta dana aspergarrixa, ez? 1918 urtean, hor liburu bat bazeuen, nun jartzen zuen. Mutilentzat kolore ausarta eta indartsua dala la rosa. Eta urdina aldiz, finagoa eta delikatuagoa denez, neskentzako. Baitu. Hor, zuen guztuen arabera, argi dago zuen guztuen arabera, eta oberena galdetzea. Baina badago, estereotipo bat betetzen dana, la rosa koloreakin. Zuk ikusten badozu, gizon bat. Bai. 50 urtetik gora. Polo larros batekin, badakizu zer boskatzen dagoen. Bai? Nik uste baiet. Ez, igual ez,
Ez da, hori, nekir, bilu. Baina, egia da, gero, mundu gerrak eta pasazienean, hor, eta aldatu inzala, ze hor gizoneskoak eta asko ejerzituena urdina zan, orduan urdina gizonena izatera pasazan, eta, baina, nik uste gaur egun badala gauzat hori pixkat, eta, bueno, ontan ez, baina ospitale batean, garrantzi handia dukate koloreak. Nik uste, gainera gehiago pasatzen da larroxakin. Segisa da, gaur egun oitxuta gauzela emakumeak urdinez ikusten da, ez pasatzen da umiak, baina larroxakin mutil bat jastia, itxotzu atzera bezala, eta ez dauka inungo zentzurik. Alderantzen da gorroto bat, da mutil asko esaten da. Ez que nire ez larroxa gustatzen. Ez da gorroto bat, zu kolore bat hola normal ez tozu gorroto, da hori hortara eraman zaituztela. Hori da. Zigor, lehenau koloriekin amaitu baino lehenau, eskabetxia, orduan, arraina barrura, eta hementxe botakotzat. Indozu gorritu, baina bukatu gabe, bakarrik gorritu pixkat. 150 mililitro, ospin. Hementxe dauzkat, 250 ura. Eta jarrikot beste 200 oliba olio. Eta orduan, hor joango gara, zumotelian, 30 minututxo, plo, dana kozinau dadin. Legunean nuen ikusi nuen, ez da ize jatetxetan iten zituztela konservak oliotan, egaluzia oliotan, lehenengo txingarretan gorritu, eta txingarran ikutua eman, behin txingarretan gorrituta, hartu, pototan sartu, olioarekin sartu, eta gero, ordu terdi irakiten hori. Baina, ja lehenago, txingarran ikutua eman da gero. Eta irutu zitzaidan oso interesgarria den zerbait, probatzeko modukoa. Orduan, aurten, datorren urterako aukera daukazue, txingarretan hor piperrak eta konserban da egiten dituenean jendia ibiltzen da. Gure inguruan behintzat, honek merenderuak direnak eta parriak eta goten dienak, hane goten dira jendia sakuakin, pipermorroa sakuekin, hartu, gorritzenan, gero zuritzeko askar-askar, eta ero konserban jartzeko. Bota, ereinotza. Ereinotza barrura, egia da, eskabetxeakin asko lotzen dela, ereinotza, baina bebai adozue, erromeroa, eskaia edo, beste belairu zaintxu bat jarri, eta piper beltzaulan osua. 10 bat aleen, eriak, geixo sartu ditut. Eta hau, ploplo itxen da mitjartian, nik mostukot tomatia eta letxu bat aingo, olako entzaladatxo bat. Hau zema denbora esan duzu hemen irakiten? Honek egon bidau, 30 minutu. Betxu, hobetu kantoa ikontzet. Hau, 30 minutu. Osten danean guztiz ostu inbida, olako ontzi batera pasako, olako taper batera edo. Eta hori 4 egunez aukiko oskailuan. Oskailuan, garantzitsua, oskailuan. Oso garantzitsua. Eta gero, bueltan egongo da, baina, ogitarte baterako, entzala baterako, edo nahi dozuentzako. Orduan, nik, 4 egun hemen ez garen ezibili biron, oskailura begira... Zerbait obeari badaukazu iteko, 4 txorien egotan? Etxetik prestatuta ekarri dut, tapertxo bat, bi tapertxo. Bat zuretako eta beste bat niretako. Beraz, ontxe ekarrikot, eta bitartian joango naz entzalaia prestatzen. Hemen etxetik ekarri duten taperra. Sagua deko zu etxien? Nahi nagoen ikusi, ia zera, atara, 4 egune prestatzen ibili naz, da domekan hasi nintzen eitzen, eta... Onda atara da goxua dago, Ni petzen lago zauz harra dauzen, no etxien. Ez atara dut, zuek ikusteko. Holan, olixuan testuria da, oskailuan, holan geratzen da, hori bebai kontserba batzutekin eta pasatzen da, ni kontserba batzuk zabaltze ditut, kristalesko potuen eta, igual kontserba dana ez tozu jaten, oskailuan sartzen dozu, eta gero, olixua egon kortu itxen da, hori normala da. Eta hori, nik entzala baten zerbitzaukot. Oso ondo, nik kolore kontuekin jarrituko, eta lehen, aipatu ditu dela koloreak ze garrantzia daukaten ospitalean, egia da, ikusten baituzuan, mediku ezberdinak eta erropa ezberdinak izaten dituzte, eta kolore ezberdinak izaten dituzte, eta bere zentzua dauka. Ez da, bakarrik bereizteko batzuk besteen gandik. Osea, hau, berdea eta urdina, zeintzu izaten dira. Erizainak. Kirofonokoak. Baina, erizainak ere goten. Ospitxaleran askotan. Berdea eta urdina, hone di oikoena kirofanoan, eta badokate zentzua. Azkenean, begietako harina, nekea harindu iten dute, eta honek, gorria ikustera oituta egoten dira. Eta, hortan laguntzen duten kolore dira, eta lasaitasuna eta konzentrazioa ematen duten kolorea dira. Hori ikertuta omen dago, Ekero igual beste pertsona bati, berdeak ematen dio ez da izer, ero zigorre bezalako bada, berdea, igarri beste dut egiten, berdea, utxi gora ere, iluna eta listo.
Gero, zuria, garbitasuna, zientzia, bakizu, hor, medikuak izaten dira zuriak normalean, eta lasaitu asomat ematen duz. Norbait zuriarekin, bata zuriarekin aurrean ikusten duzunean, ez da egin. Izan aldala zure herriko arrandegikoa, Osa, Iñaki ero maite, baina zuriz, ez dakik garbia. Beste konfiantza bada, eta gero esan gau, imaginatze dut, garbitxasunagatik eta gero hori praktikotasunagatik, ez? Bai. Izango dela. Bueno, gero dago lila ero morea. Hor ginekologia eta obstetrizian, pediatrian egiten dutenak lan, kolore hori erabiltzen dute. Eta, bueno, empatia ematen du, lasaitasun ematen duten kolorea dira, eta hor, beste bi kolore euskau. Gero, laraina eta horia, nik hauek ikusgarritasuna, nik hauek ez ditut ikusi, esan hospitaletan ez ditute, baina, claro, garbiketako teknikariak, mantentze lanetako langileak eta holakoak izaten dira, eta vale, hauek medikuen han egoten dira, baina ez dira mediku taldean ez ditugu sartzen. Gero horregoten dira, beltza ero grisiluna, beltza egoten da ospitale pribatu batzuetan eta medikuak izaten dute. Baina pixka zurruna ematen di, beltza nik, zena izu zatean, mediku beltz bat ikustea, sukaldari bat beltza, bale, bai, beltzez gaur egon, jatanak egia da, sukaldari gehiena beltzez juten dira. Baina mediku bat olan beltzez agertzen bazait... notizi txarra eman besti. Bai, zerbait ez dago ondo, ez? Eta gero badaude, kolore biziak eta hori egia da, gaur egon pediatria medikuak eta juten zaenean, eta izaten dituzte, umeak entretenitzeko, ero zerbait olako, boligrafo pila gauzak tira iteko, umea edonolan, bezez, entretenitzeko, ez? Eta, bueno, hor guraso garenok eta tokatzen zaiguno jutia urgentzitara behin baina hogeiagotan, gurutzetako ospitalera, bueno, olakoak eta gero koloretako alkondarak ere ikusten ditugu, eta gero hori ere zabaltzen ari da, ez? Lehen betitanak zuria ziren, baina egia da, marraskixa dituzte, marraskixa dituzte, pegatinak ematen dizizu, bueno, hau da medaia txintxua izan zelako eta ez da egizet, eta, bueno, odola eta latzerata juten ganean, han ibiltzen gara, bueno, gaina, bakitzu propietote berezixa dituztera, tiritak marraski bizuna dituztenean, ez da? Askarra usatzen dituzte. Nik flipaguna dena, izan zen, bueno, ekiri, ez da, apurtu izan zurra, eta zegoen erabat eskolokatuta, eta inbehar zuten, hori oso minbera da, eta da itea krak! Osa, lekuan jartzeko egitena krak, eta helduei egiten diote krak anestesia gabe, baina umeei, eta emantzioten nolako likio, eta gero, jarri gora begira, eta pantalla, esan pantalla, sinema moduan, beti gora, goiko horman, marrazki bizidu batzuk. Joe! Tani esan, joio, zer modernoak ernikan. Tani esan, zen nivela, ez, goixen datak, eta, klar, esan, ez, hau da, eta esan ziaten, bueno, ja, lokartzen nahi da, irten kanpora, mesez. Ta niri hori, zen egizu esaten, medikoan ean, eta esaten dianean, irten kanpora, mesez, eta esan ziaten, lasai egon, baina niko punki egi da, hori jartziana bere tokian. Helduentzako bai, gustoko jaten horako zeus, medikura joan da, horan ez, ebakuntzarek edo itxen botzue, edo zegoen txarto pasabiozula, nik dentista ere ez gustaten bapes. Ematu ez da, kristoneko ikara gainera hola nagoan ibiltzea da. Bueno, pelikulatxo bat jarten bosti, edo... Nik bello, horretzapen daukatez, egon ginen hitz egiten Makarenan itxartzia eta hori. Bello, niri egin zeaten ikerketa bat hor ipurtzuluan, egon zien, eta lokartu inindut. Eta zu imaginatu esnatzen zarela, zu holan bera begira, atzekoako hitz egiten asteburuan zer induten, eta zure atzekalde hortan, zerbait raspatzen, grun, nabaritzen duzula, eta esaten zu. Zer litxetan ote da gintza. Oso atsegina ez da emoten. Ez, garpiketa, bueno, balako, asteburu ondo pasatu zutela, baina zeuden hitz egiten nolan izango basa moduan, eta nian, ostra, uste dut nahi zelesnatu momentu honean. Sufritzen. Ez, zena, nik zerre gertzen, baina zanen, kuriosoa, eta hori bai, burua ez dena pentsatzen, zerre ote da biltza horratzik alde hortan. Eta, bueno, enuen ikusi, gero horrengunean mini benokan horrazika. Así que listo. Listo, konpondu zuten, dana garbi utzi zuten atzekalde hortan, da listo. Eta listo bai, gure entzala da, bide batez. Berez, hemen txaukau, ematau kontserbakua atara dugula, baina hemen ikusi duzue. Etxeko kontserbakua. Hori da, etxeko kontserbakua. Berez, ontxe, gatza botako tzau, ospinakin kontuz.
Bai, bera badauka, ez? Bai. Eta batez ere, dastatu duenak esaten badizue, gehiago. Ez dauka holan asko, baina, erabiltzen badozue, hobeto, bakarrik barazkixei botatzea. Vale. Ze bestela, badago lan apurtxo bat, igota. Berez, entzaratxo bat. Oso, ondo. Harinari? Hori da. Gaurko afari hemen daukazue, hori bai. Bueno, gaur egiten azte mazarete, eta oina, bakizue, beste arrain... Datorren asterako. Arrainko ipetxuak erabili, aukeran. Txitxarruarekin beho ondo geratzen. Bai, bestela igual lehorrei. Bai. Hementxe, egaluzea, eskabetxean. Entzala dago xo baten. Bueno, simplia, letxuga tomati eta... Egaluzea, lehenko. Eta listo. Gabe. Eskabetxean, ez dauka lan ospina, ez? Nik esango lan altzauta okanik ez ezer. Eskabetxean, ez da, baina zapore potentia da. Oitxuta basauz lehen ezautena. Oitxuta basauz, egaluzea horixotan jatera, honek presentzia gisa doka. Bueno, Patria, hau, bakizu, ogitartean dana disimulatu aldala. Ospina gehiagizko eta lasai. Ogitartean jarri, eta dana bikain. Eta gaurko gure bigarren errezetare klasikoen artean sartu genezake, zeingo dugu horrelako egaluze, antxoa eta pipermorroa ogitarteko bat. Eta ogitarteko guztia nik uste dut, klasikoen artean sartu alditugula. Hori bai, tamaina, hori da garantzitsua. Ze batzun dako, hau izango zan, ogitartekoa, pertsona hau. Pintxo bat. Bestatu esate dute, ukondua gero, eskua zelan da irikita, ero itxita. Zabalik bada. Nik uste dut erdiarekin neikua izango dugula, eta lagunga horri moduan hemen daukaguna, eta prestaketa horrela. Ogia zabaldu eta 5 minutuz laberatu pixkat kurruskari utzi arte. Egaluzia sardezka batekin mamurtu, oliba olio pixka bat gainetik bota eta gorde. Baratxuria txikitu, pipermorroa gehitu hori eta gatz pixka bat, oliba olio txorrota bat eta ere gorde. Nahi izan ezkero, maionesa bat ingo dugu, eta ero muntatzeko garaian azpian egaluzea jarriko dugu, gainean antxoa batzuk irekita, gero ospinetako piperrak txikituta gainetik, piper morroa batzuk eta ogiaren alde bat maionesarekin busti ondoren zerbitzatu. Zan dizuet, maionesa hemen jarri du, ez bada, eiteko, ero ez. Eta erabiliko duguna, gaina, betu, arrautzarik ez neukanez, hemen, esne pixkan neukan, eta esnearekin ingo dugu. Esne gaina, edari vegetal bat, berdin zaigu, eta horrekin ere maionesa bat eitea badaukau. Esnenesa. Ez, erderaz laktonesa deitzen da. Bai? Bai. Bueno. Holan gai, bueno. Eta laktonesa, euskeraz ere? Ez, laktoak, ez dakit, Bueno, ni bada hori. Esnenesa gustatzen gaten. Esnenesa, bale. Esnenesa, ingo diegu. Oso ondo. Eta hori, labea, 200 grauta daukagu, eta, hau ez da beharrezkoa, baina, olako txigortu bat ematen badego, eta ero baratxuri holan kris igurtzen badego, niretzako behintzat, hobeto dago, baina, Eskia, azten gara holan gauzak hobetzen da. Aldatzen, beti enredatzen, Egia da, idazten duzula zerbait, eta gero, beti, esaten, baina hau ingo banion, ero beste hau, eta... Legunean, bidixo bat ikusi naben, zare sozialetan honen errezeta batena, eta zan, hamburguesa bat 5 minutuan, edo hamburguesa bat ordu baten. Eta tipo batek zauzkan olako, errezeta pila bat, hori 5 minutuan, eta ordu baten. Eta 5 minutuan itzen zaben, hamburguesa bat hartu, erositxakua, kalitate honeskua, gazta, ogixabe bai erosten zaben, da listo. Eta ordu batekuan, itzen zotan horan saltza berezi bat, ogixabe bai berak itzen zauen, aragisa holan berak, eta ikusten zaben, kristoneko aldaketa, ez? Eta azkenean ikusten dut hori errezeta danakin pasatzen dela. Aldozula egin, 5 minututan holan zehose azkarra, baina zure denbora hartzen badozu da hori. Hau zabaldu, ogia purtxo bat, holan olixua, hau frigitu, komplikatu, batere, komplikatzia nahi bestein alda zerbait. Bai. Hartu, eta hartu, eta nahi izan ezken hamburguesa hori lehenengo temperatura basuan egin, ez dakit, 65 gradutara 6 orduz. Gero, hartu, plantxan beharren, txingarretan, noski, txingarra piztu, ez dakit, gero, hor gorritu, ez dakit. Ospinetako botako iziozun barazkiak, norberak egin, noski. Hori ere, inaldala, eta beti, zure ikutu eman aldiozu, eta horrekin, inaldozu hamburguesa bat. 5 minutuan, ero hamburguesa bat, 3 egunetan. Edo, ogitartekoa gaur, zigorrek egin bidauena, bai aldozue. Ogixa, erose, hau, egaluzia
eskabetxean bebai erosi, edo aldozue, Ogixain, guken jogun bezala Egaluziain, piperrak bebai zuek erre, eta bueno, hor, emango zue, entretenimendua bintzat atzaldean. Eta entretenimendua batzui gustatzen jake, lasaitasunakin itxia, eta musika basuakin, ontxe entzuten dan bakitzu zarata edo soinu txuria. Bai. Hori da, 528 hertziotan, frekuentzian, reproduzitzen da soinu bat, eta horrek itxeotza jendeai asko erlaxatu. Orduan, jendeak jartzen dau, loitzeko, edo lasaitxo egoteko. Hori, seguro, entzun dozula umiekin eta hilele orgailua, kanpaia, kotxeko motorra da. Ez garbigaiua zentrifugadora jartzen danean, eta segun zema mugitzen danean, gure etxeko garbigaiua pizko sartza. Hori gehiago da pom-pom-pom. Azten da bote batzu ematen, balkoian alde baten azten da, eta bestia bukatzen, no atzoaz, honek edo. Ez baina bestia da, bada, erlaxantia eta bada usantza, hori Spotifyen, YouTubeen eta olako interneteko webgunetan, badauz, abesti batzuk, ero horrei doinua jartze dotzila da, jendia jartze itxula, loa hartzeko da... Egia da, hola, musika lasaia, korrika iteko musika, ez dakik gimnasiora juteko musika, ikasteko musika, ligatzekoa. Erritmo batera, ez? Bai. Osa, zu korrika nahi badozuein, bitxu, laura nahi doten, edo lau terdira nahi doten korrika, da normalian bostera itzen dut, egisa da, badauzela abesti batzuk, eta... Hombre, egia da, txuriko jartzea, onena, abestia txuriko, da, ritmo batera lasaia guteko, eta ero zutagarren mari jartzen bauzu, beste ritmo batera jongo zara. Hor, aldatu iten da. Ikusten duzu, hor, baratxuria bat adiot, olio txorrota bat, gatza pixka bat, eta piper morroak, labean erretakoak, listo. Hemen, Egaluziei botako diot, katz pixka bat, eta honi ere oliba olioa, eta hau ere gorde ingo dugu geroko. Eta oin, maionesa bat ingo dut, esan dakoa. Hemen daukat, esne gaina jogur bat erabili aldu gero nahi izan eskero, ero arrautzarekin ere inalda maionesa, arrautzarekin ere, hartu, eta oliba, ekilore olioa, kasu honetan hobeto, oliba fuerte egia dalako, txorrota da on bat, gero ospina botako diogu, eta hasiko gara irabiatzen. Badakizue, lodieran nahi dugun lodieraren arabera, kilore olio gehiago, ero gutxiago gehiagokin, gehiago loditzen da, gutxiagokin harinagoa lortuko dugu. Ondo, batzuk, estresa edo neke horik entzeko, musika frekuentzia hortan jartzen daue, beste batzuk, kosinatzera dedikatzen gara, putxo bat, niretako bada zehose... Lasaigarria da. Lasaigarria dan zehoser, eta meditazio puntu bat badaukana, ze kontzentratuta zauz, itxen zabizen gauzak. Nire ez gustaten, etxera noianean gainera, espanagura baten, mobila urruti aukitzen dut, musika da esebez, bakarrik, kosinan ibiltzenaz. Eta horrek niri erlaxatu itxin dauzta pila bat. Baina, badau, erresuma batuan, olako tendentzia bat, bakitzu ingelesak, badiela holan apurtxo bat bitxiak, rage room deiturikoak. Rage room. A ber, idatzit, rajerrunge? Rajerrom. Rajerrom. Eta zer da hori? Aserre gela. Orduan, zu lanetik ataratzen zara, ofizinatik, estresauta, nekatuta, eta han, sartzen dutzue gela baten, eta daukatzu ordu bat, ordu erdi, edo zuk ordaintzen dozuna, dana txikitzeko. Altzaiu sarrak, kristalak, paperak, adreiuak, nahi dozuna, hor baz, eta hortik, esaten dago jendeak, hortik lasai ataratzen diela. Listo, hau badao. Oso ondo. Eta... Hola nahi nuen, 30 segundo gehiago da. Tu horretan nahi nion hor kurruskari egotea, dao perfektoa. Ni nahi nuen eskerrak. Bueno, ingo itxuna bi pintxo. Txar, bi pintxo ingo itxo. Ingo guna da, beitu. Erdi bat, kurrusku ero... Ni kurruskua beltza ikusten dut. Orduan kurruskua niretzako alegia, ez? Maionesa gabe ero maionesakin? Kurruskua maionesakin ero gabe, ez du? Ez ni gabe. Hane zaintzen dienak. Vale. Hola, ingo, tak. Hau, niretzako. Orduan, oin, gainean jartzeko garaian,
ondo jarriko du, eta hemen nahi izan eskero oliba olio txorrota bota dio, baina bueno, egalusari bota dionez, ez du behar. Ez du behar. Eta egalusa hau ere tortillan, zoragarria, hori bada beste klasiko handi bat, egaluse tortilla. Eskabetxian? Egalusia, ez da probau. Ondo beratzen da. Bueno, baldin bezadutzuten ontxe azarrakelak. Bai. Ez dakit, holan piztu jatzun kuriosidadea horakotara joeteko. Ez, ni mendira juten naiz, eta han botatzen ditu bota berreko guzti. Betxu asko zego osasuntxu haua bada, egisa da mendira joatea desestresatzera. Baina, holako, gela batera joaten basarie, aditxuzue zuen etxeko objektuak eraman, kristalak edo aldozu zuek eraman, eta hori bai, joan bida, kaskua, eskularruak, betaurrekuak, eta dana jantzitxa. Zeran antza jendia doia... Baina, gerrara jungo basa moduan. Bai, dana soltetara. Orduan, nik ez dakit hemen hori Euskal Herrian horrek arrakasta izango zauen. Nik hemen jendia ez dut hain estresatua ikusten. Nik hori imaginatzen dut hor Japonian, badire dolako pizkatolan frikiak eta tensio asko gordetzen dutela barruan, eta gero non baitera joan behar dira botatzen da. Eta gero gainera, atarako diegela horretatik, holan txukun gorbata jarri, trajea da. Hemen ez da pasa ezer. Esto pertsona normal bat naz. Bai, guztiz, normalena. En fin, bueno, Jose ona. Hemen. Hori, zenbat bodegillatan, hogitarte tipikoa. Nei bodegillaak maite ditut pila. Patri, hau, holako alegria riojana batekin. Holakoak zenbat, gaina hori jaten da izerditan egoten zaela hor, gorri, hori ere, izkusgarria dan zerbait da, eta oso goxua. Baina hori, pikante saleentzako, Bodegillaak maite ditugu, eta pikantea ere bai. Bueno. Rus! Zeona? Hemen, moztuta, platertxo bat atarako dugu, eta hemen jarriko dugu, gure, kin, erogabe. Hori da. Hau da kin, hau zan gabe. Vale. Hola gatu gara, bai, kurruzkoa, bai, errean eneetzako zan, bai, goratzen nahi. Lasai, zegor, beste hau elkarranatuko zurekin. Lasai, hemen daukazuek gure... egaluze, antxoa eta pipermorroa parkatu, hori tarteko. Hau, hartu gainera, zarraitxa, holan, ez? Venga, elkarbanatuko zunerekin. Edo, piperminakin. Oso ondo. Nigertzen da, egaluze resetia ona zala. Konserva gona erosi dut, garestina. Oso goxua. Telebistan lan iten batena, eta kobratzen duale, Garesti kobratzen? Bai, ona. Uste taperren bat edo ez. Bai, ona. Oso ondo. Kalitatea ordaindu iten da, eta honek merezi du. Bueno, oso goxua benetan, bokaio klasikoa, eta bixar osteguna daukaun honetan, erresta goxuak ekarriko itxu. Bueno, pero ez, auskalo, hortako horregon barko zaite, eta ikusi guri. Ondo izan bitartean, agur.